Egunon lagunak, hemen gaude High School Musical irrati saioan. Badakizuen hortzuk ekarri ditugun? Ez ba, hona hemen Gabriela Montez. Eta Trey Bolton. Zein da zen izena benetan? Ni Vanessa Hudgens. Eta ni Zac Efron. Denak harreman onak izan dituzue? Bai, ni gehiena Zac Efronekin. Ni baita berbera pentsatzen dut. Ui. Pelikula honetan izan dituzuen harremanak hau da maitemindurik berdinan da kanpoko bizitzan? Lehen bai, baina orain, arazo pertsonalengatik utzi dugu. Mesedez, irrati saio honi mesedez bat egin altzen nukete? Bai, noski. Kantatxo zati bat abestuko altzen digute? Bai, nola ez. Oso ongi! Eta deskantxo, zer daukazu? Zokina. Torio pixka bat. Beno, deskantxo txiki bat egiteko anuntzioak jarriko ditugu. Laster itzuliko gara anuntzioak. Es genial, Mafe! Que es un buen, que se pete tan que es un que Beno, hemen gaude berriz, badakizue ea egin behar duzuten beste pelikula bat? Bai, hirugarrenak hasi gara. Oso ongi goaz, Baina oso gutxi. Kling! Ara, dei bat daukagu. Bai, nor da? ni izaskun. Zer nahi duzu? Zac eta Vanessarekin itzolin. Orain jarriko dira. Kaixo, Zac, zer moduz? Oso ongi. Oso bat esan nahi dizut, oso guapo zara. Beno, eskerrik asko. Eta Vanessarekin hitz egin nahi dut. Eso, bolita. Zenbat urterekin egin zenuen lehenengo pelikula? Bederatzi urtekin. Eskerrik asko, abusu asko. Eta orain modan dagoen kanta bat jarriko dugu, eta noski, High School Musicalkoa. Eta azkenik, sari bat, High School Musicalen bigarren zioa eta jokua PlayStationerako. Galdera da, zenbat urterekin egin zuen Vanessa bere lehenengo filma? Publizitate